Hor arte, egon ginen, ni hori izan UGT-en lanean. Zer pasazua? Gure enpresa, lehenengo eta behin, hartu joan, enpresa txikitxo batek, hartu joan partizipazio bat, enpresa horreta, alemana soa. Eta orduen, nik torri lorri joan lanea, eta oinan nik beste bat, Valentin, Alemania biluzkian, forreko zerradura bat egeko, montaje barri batzuk egeko, juteko ara, eta oinan 15 egun, 20 egun oinan, mekanismoa ikesten, da serien, da. Gero pasazuan, hori enpresa txikitxoen, Alemaniakoen, beste enpresa handi batek hartu bala. Holding basoan, Holding basoan, txekan, premisa, periodikoek, nabierak, premisa, automobile, holding bat. Eta hartu joan, enpresa, holding bat hartu ginen. Eta holding horrek, pentsa joan, azken baten, eldor jo, bueno. Orduen, hor ze pasito, hor gauzak beste borroka batek, hartu gaitu. Orduen, hori beste asunto bat, azapxar uzi, baina resumin zareke. Hola, dak enpresa, itxigurizue, bierra badak, baina, eurizeiue, produktu importantiek, bat ez golfena, la golf ondio jarraitzen jo, eta estamos hablando de hace, años 80, laro eta bat bi, izango dune, laro eta bat bi, izango dune, eta orduen, hori zemazetot, orduen, kalera base, eta orduen, esango nokorre du beste asunto dime, sociedad anima laboral egitea. Hengen duan, sociedad anima laboral. Ordu egin duan, via katalana, subastatu enpresa, zehan du, azken hilibiteko soldata kontu. Eure hilibateko soldata, lehenengo hilibeteko soldata, preferente, hipoteka guztiek, gauza guztiek, baino garantia hok. Orduen, soldata horren, langile guztien soldata horren, zeri, horraz, enpresa subasta lortu. Artu gundan guritza. Orduen, enpresa baten moruen, pero, en fin, gugartuetan, el 100%, sorprende gizoan, 51% capital, 49% trabajador, eta sentitu horretan, esto. Hartu gendan, eta orduen, al Consejo de Administración, horri izan presidente del Consejo de Administración, eta, zabe, beste borroka bat planteatu zuan hor, esta borroka bat, eta, bueno, baina que zuan asunto bat, nik horri intenten ez joan biarroto beti, baina ez joan topau, ez joan topau, examina bat zuen ezen, baina, bueno, guztien edo zartaz beste engranaje baten, datu nintzen, eta, bueno, horre bonitzen ezkenien urtebete biharreen, laro eta biko urtie, batekue eta beste aurrekue, horrek gauza guztio, paru mogina, inena behartu menduan, okupatu gunean inena, paruko betako, egin dezen ekintza batzuk, eta hor presidentiko zeratzen. Eta gero, horri ezagutu nozian zer da politika. Politika en vivo, eta realidad. Ni UGT nago, mayoría do LAF, UGT, eta ere ekan, iru sindikatu UGT, LAF, UGT, ina sindikatu, batez de horre, nik LAFeko jendiaz bastante hartu momentu horretan, eta zuzkola bat egumina Alemaniara negoziatzen, eta nik akoroten loko dinok egumintzela, duroko misiok gara alpaztiren, nola izena, pero bere, berse bidu dantzarize, Lasaguren, bere ze bidu dantzaren jentan bat, baiantxe, durango baitaten, elorro txakuen. Juminan bizio, Madridera, UGT Internacional, el responsable de UGT Internacional aquí, cuando llegué al aeropuerto, la selección está, ¿con quién vienes? Pues vengo ¿De qué ciudad? Pues yo con este no voy,
Pero jodas, hombre, pero si este es el... Claro, pero guztiak gugunean Alemaniara. Ondo ezalako protokolizo, sindikatu alemanak jaran bidez. Atza etxera. Atza, zeskiriuk alemana ditu, alemanak, alemana ditu. Atza be, etorri hona, atza be barrido protokolu ondoi, deetxean helan ezabenen, eta goazek Alemaniara, negoziatzen, ustinu alpertik, egin dozen buelta batzuk, eta Madrilera, eta hori dut, alde batetik, Europa mailako sindikaturik, guin hartu da. Beste alde batetik. Zuen epoka, Garaikotxea lehendakari. Egotxeaga, consejero de industria. Lobo, viceconsejero, izango zuen, viceconsejero. Eta, bueno, hori dut beste historia bat. Hori dut, izartaz hor barruen, engranaje baten, eta, gobernu batzuk gazte baten mozu zen, laro eta 2.000.000 peseta, zara itiarre, beste Fondo Nacional Continental Trabajo, beste dirua bai, 5.000 langile batutako, bai ordu base batan, egon negoziatzen UCD-az, Madrilen, UCD-az hartu gunaetan Madrileko junde, justitue, elezinue, soek hartu, atzakan bizau, eta, baina gaina, Euskadiko azutue argiagoan, esto? Osea, baina hor dunde, ze basabakan, ari, bakar, gugatu duan, enbertsien, kondizio, egekazen hipoteka, seguridad sozialak, egin beste pagau bari, jun Madrilera esaten seguridad sozialak, teixu, artizu enpresi zeu, kobrexu zorrak, etxean jamani behiten, ez edo, da desila itzela. Ustinue, bago izako, hartzea hori, bago izak, eta diru gutuzu. Baina urduen karo, proveedoriek, hemen presako zera, horri bezorrako bazen. Da kara, gobernu askoai, horre proveedorio, bere klientiri zuan. Hoi bola etxe Martin edok, Osea, que lehenko partiduek bere klientiri izan. Eta eso zen, kara, zeitzea, diaren inbrizioan, diru hori gilego eta behin, gaztetie proveedore paketean, eta gu bilgen duan, enpresi erutzeko estok. Dauki ustuen horre, denporaldi baten, gelendik. Azken izan baten, betik, pagizen guan, korkuera orduen, nire guan, korkuera guan ugeten. Gaztametik korkuera soekue, orduen ondio gugeten hauan, eta gaztea, june Portugaletera, eta ara juto bakila erosten etxekase egunetan bakila guartzen ez dakizte juna, eta prepara ustean zita bat. Korkuera zegoen, eta irugunera, notaren jara firmetan, prestamuen. Baina, hori, guk hemen, ugete alemanetik, zoe, eta PNV, uste dozen, separate, hartute bazen, azpillen, hartute bazen. Osea, ibadie tipo bategana, honek tapa, eta tapa. Eta, claro, nik ero guzuak korkuera, hartu txakin, eskaraizen, esto no zera, eta orduen, da gero, da beste guztatzu. Korrupzioe leku guztietan dago, eta orduen, hori da nahi praktikan ikusiten, hor alde batetik, gero, ez tokerreza, kooperatiba sozial animala bat aurre duteko, ze jente bat egiten hori nik zan txan, orduan famoso zuan Libiako los petrodólares, esto? Oye, no tengo petrodólares, Osea, aquí, eta orduen, hori alde batetik, eta gero bertaldi ikusite nola mugitzen da. Azpikue, orduen zaila, ero zartaz karte horretan, ero bagoa. Hori oinoletxe dok, Osea, dok politiki dok, Hora, nire guruzo esan duna, Matias, kontu ziblik politikaz, ze politikiaz hori zuan ikusi nabena, eta orduen, ez, jente txarra, momentu, igual personalki, persona horrek eta, baina ezkeni hori funtzionatzen zetxo, eta orduen, ez, orduen ja txinez joan hori, orduen ze pasetot, ugete bertan, hauela, guk momentu horretan, hortik urte txugari izistok, ugeten gora beran zer da, orduen, zoeto jendie ez dagoan konforme, gure perterotetik.
Zegoan, ordu borri militxua zen denbora guztien, nostik direxioetik bota, claro, zer nintzen sekretariat general de jote, amarka bai. Eta orduen, horrek eduztan, beste dedikazioan, dokorik pelota bat errata dekanin deskuen da zinen da, hor ezio inori bota eta hor jarraitu, da jarraitu nahi joan, da honi urte beti honetan lanian bertan, eta alfiniz nokurtin adie, esan batek egin abelako, lantegi batua dituzta. Lantegi batua, lantegi batua dituzta, Durangon, debezera juteko, momentu atzen zelantzan ezinik den, baina gero, beste esperientzia completamente diferente, enpresa gestio mailan, eta orduen, gainera, gure enpresan langileok, beko langileok izan ginen hori bultzatu gendune. Baina beste jefik da, grupaino gehiago jakiten da, nola funtzionatzen da, bezan gure guai, ekezi, behar doki, nik hori da zinta kontabria da ikezken, orduan, hori eduteko, eta gero, baina da guzti behar, nibanekian zazpi urteko bizile bau berarek, irue bauan, zerbait, eta azkenik ino bestera batera resolbik izuan hori izto, eta UGT mailan be, orduan, momentu honetan, hortik aurrera, ja ondo liberatu. Durango egon dana, liberatu bat, soldataraz, bestera bateko sindikalismo bat, gu momentu honetan, tentzete gonduna baino, diferentzia. Orduan dio, desiluzioek itzela, sindikalismoek batez, batzuk, emondaben ejemplu, azkenien, hori do. Eta hori gaur argikak. Nik argikak, atzaren beste borroka baten hau, baina arginak hori beste sindikatu den txarra bezalako, baina bai, burokrazia batek, eta beste objektiba zukin doi zenien, beste, holanda hori.